Kaixo, txorienetarrak, hemen gauz egun bat geixau, errezeta, klasiko batekin. Gaur ekarri dugu, hori atal berezixa da noi gustatzen jatzuena, errezeta bat klasikoa, eta errezeta bat 2.0. Lehen kamaratzean bagabizen da, zigorrak esan duzta, zoro zauz, makarroiak tomatiaz da txorixuaz. Eta batek esan dago, hori, ez da tipikoa edo? Hori kombinazioa sekula ez da ikusi, nok jandu... Innovatzaia, bakizu. Gaur egungo gazte hauek erotuta daude. Errezeta originalak ekartzen dutzu egun oizian behin. Eta hau da, oso errezeta tradizionala, nire txian behintzat, oso ohikua, eta txikitan beti amai eskatzen sotzaguna. Beti amak, beti jaten zauen, baskaltzeko zauena, lentejak, berak gure zauena. Baina, galdetzen basuzkun, seguro zu baskaltzeko da, beti, makarroiek txorixuekin. Hori da, bai. Umeak etxera etortzen dienean da, beti asmatzeko, egoten dana, ero jatetxe batera joten zarete, badauka umeentzako aukero menu aurrentzako, eta zer, makarroia tomateakin. Vale, venga, segi, dale. Hori da nahi guztetan jakolako. Orduan, nire etxian, kontakotzun nire etxian nola itxen dian. Lehengo itxena tomate saltxa, horretarako tipula eta piperberdiak gorritxu, tomate birrindua gehitxu, 10-15 minutu kozinatu eta birrindu. Gero, beste sartagin baten tipula gorritxu berakatzakin eta birrindutako tomatia hori gehitxu ingo. Bitartean txorixua txikitu, frijitxu, pasta egosi, eta gero nastu, pasta tomatiakin eta txorixuakin, labeko erretilu baten jarri, eta gero bexamela itxendan ere txien. Orduan, bexamela itxen dugu gurina, irina eta esniakin, pastan gainean bota, gaztakin estali, eta gero labian 10 minutu erreteko, 180 gradutara. Patri, jende asko esango zaen, 2.0 berzio hau zuen etxeko dela. Zenik egia esan, bexamelarekin, makarroia tomatearekin beti izan dira, makarroia tomatearekin, eta gero gazta pixka gainetik. Baina bexamelana, enuen, eta ez ditut dastatu sekula, Hori desberdina, nire mutian amak itxen dau arrautza egosixakin. Bai, arrautza egozia, txoixoa, saltxitxakin itxen dute batzuk. Nire etxian arrautza egozia, inoiz da, rauna lehenko aldiz, ona da hau, baina ez dakit ritxu inzuzten arrautza egoziak, nire etxian ez di, nire ize arrek, nire ama, igual, nire gurasuek lana zaukien, da guk ez dakit, ez ginen joeten jangelara, eta orduan joeten ginen, izebaitziarren etxe, igual urtien behin edo urtien bi aldiz. Eta beti itxen zuzkun makarroiak txorixuekin, baina berak txorixuekin ez, itxen zaren makarroiak aragixakin, orduan botatzen zutzen aragixatua, irugiarra, txorixua, holan saltxitxak, holan aragi desberdinak. Plater bakarra. Plater bakarra, bai. Hori bai, harina. Bai, horre, asko, eta arrexena nik mendira eta eskalatzen da juten ganean izaten da makarreak tomatearekin eta egaluzia, zerbait konserbakoa. Hori da klasiko handi bat, kirolarien artean asko hartzen dana, eta normalean izaten da, proteina sartzen duzu, hidratoak eta plater bakarrean, mendian note zanen, ez da, bi platerriteko, dana izaten da plater bakarra. Normalean, kirolari, zaintze aldero esaten, nik uste torreati izango dela, txorixoa beharrean ero, hain koipetxu izan biharrian, egaluzia saltzen daue olako poto batzuk oliba olioan, beste batzuk ospinetan, eta beste batzuk naturalian, beraz, uretan, eta hori oso osasuntxua da, eta olako baten, esaten duzu. Bai, hau irudi bat, ez da izo, umeak eta normalean makarroiak eta jandakoa muturra zelan izaten dabe? Zikin. Gorri. Olako, hemen olako orban bat izaten dute, polita da gaina, eta askotan, semiak eta eskolatik ateatzen dienean, lauterritan jasotzeko garaian ero, ikusten dituzu, eta aita erdi magoa da, eta gaur jando zue... Jangelan gaur izan zue? Makarria tomatearekin. Hola, bai, eta nola gizu... Bai, naiz eta muturra garbi eukien ikura zue eta bidaltzotzuelako paperak eta kalen. Bai, ez dugu egunero begiratzen, baina egia da, horbe, jangelako begiralea, batzutan denbora gehiago izango dute, esango diete umei garbitzeko, baina segun ze horbe tomateak eta tomatea daude, egia esan guk gaur ingo duguna hau ere 2.0 bada, ze tomateak guk ingo dugu, baina gaur egon, tomate horiek azukre pila badaukatenak, eta oso olako poto, oso gorri batean saltzen dutenak, horrek usten duen orban ez da borratzen, nik uste dut ez da alkolarekin holan igurtzita ere, ez? Orduan, gure esteetan ere holan geratuko da, eta nabaritzen zaie urrutira zejan dute. Bai, eta hau, errezeti hau agertu zan lehengo aldiz edo da, oso errezeta tradizionala Espainia mailan. Ze hau, Italiara eramaten bozu, igual, botakotzu bronkia, ze, ekarri dut liburu bat, pasako ez da zuzigor. Hau, liburu hau deitzen da,
pasta graniz. Bai. Eta pasta graniz da bilduma bat, da emakume bat, bera, Amerikarra da, eta joen zan Italiatik bidai bat itxera, amaman etxera, eta orduan, joen da, Italia polan. Guztia zeharkatuz eta beraien errezetak bilduz. Hori eta hemen dago, amama bakoitzan historixa, eta amama bakoitzan errezetiak pastanak. Eta hau ez dau. Hori ez dau, txorixuakin nik ez dut aurkitzu bapez. Beraz, tradizional, nik uste dut, ez dala. Eta gainera, hemen pastia jateko itxuria bebai, holan desberdintasunak badauz Italiaekin. Hemen pastia jaten dugu oso egositxa, eta hori txorixuaz. Hori aldatzen ari, egostian ari jendeak gutxia erosten duen. Tradizionala, gaur gabizitzen makarroek txorixuaz, eta tomatez tradizionalak gure etxietakoak. Eta hori normalian, behintzan nire etxien izaten zen oso egositxak da gero laban da kurruskari da. Etzien, igual horrei eromaten basu bari, jatetxe italiar batera, igual bronka botakotzu edo esangotzue. Hau ze letxez da. Errezeta hau, hemen ez da, baina Simone Ortega, 1972 urtean idatzi zuen, 1080 errezeta liburuan, hor 202 horri aldean ero, errezeta hau agertzen da, eta, errezeta hau nik uste dut, txikitan deno jan izan dugula, guk etxean egia da, txorixoarekin eskain jaten, gure aitak jartzen zizkiun, ze gaina, gu basan pasta makarroia, gu futbolean hasi ginen jolasten, anaia eta biok, eta orduan esaten zan, partido baino lehen, pasta jan behar da, ero bezpean, pasta jan behar da. Indarratzeko. Eta gure aitak, espagetia baziren larun bat, ero igandetako errezeta bat, ez? Igandetako gehiago paella esan, baina larun bat ero ia esan dezagun, espagetia gaina, makarroia baino gehiago, espagetiak egiten genituen tomatearekin. Eta aita bai zituen garai hartarakoia, guraitak egosten zituen lehenengo, gero gurina urtzen zuen sartaki batean. Zuraitza profesionala zan. Salteatzen zituenan eta piperbeltza botatzen zion. Eta guan, piperbeltza, guraita eroa, ez? Eta pikante puntuakin. Zuraitzan ikentzun dut iztari xapila bat, zuraitzanak, iturrieta jaunanak, eta berak gastronomian oso sali esan, eta liburu pila bat zauzkan, berak jakingo zauen pasta on bat ataten. Baina bera esan dan entzuteaz daulan, eta jotean holan probatzen da, eta esan da, italiarrek eiten badute horrela zerbaiteagatik izango da, eta guk egia da, gure etortzen zenean lagunen bat etxera, eta jate zuten horrela, eta gaina etxeko tomatearekin, noski, gara hartan nik uste etxeko tomatea denok hartzen duela, nik uste bai. Gara hartan tomatea etxe guztietan egiten zan, ja gaur egun, ia inun ez da egiten, baina eta horre ere, nien naiz egindako tomateen kontrako, egindako tomate oso onak ere badaude. Bai, lehen egon gara bat, gomendatzen. Bai. Orduan hor, betiko, tomate lata bat, 80 zentimo euro eskaz bat balio badu, zuen guziko duzue. Nik aukera nahi dut, 2 euro balio duna, ero hortik gorakoa. Ez? Ze, badaude honak. Hemengo tomate honak. Bai. Eta hori, eta, eiteko erak, 1000 ongo dira, Patrik esan duena. Lehen egozi, gero ostu iten ziren, gurin olio pixka bota, eta ero bertara lapikora bertara bota, badao jendean nik entzun, ez dute egin inoiz froga, baina badakit egin aldala, tomate saltza bord jarri eta bertan egozi makarroiak. Baina ez, behitxun nik hau, ez dakit konta duten hemen historia, zuri konta duten kameratik kanpo, baina hori, behin, unibertsitatean da gaztiak ginen, ez? Eta joen ginen... Gaztia huak. Gaztia huak. Oin gaztia basara ere. Eta erua huak. Erua beho, intxe, apurua. Gehiago hori ia zaila izango zan hori, bai. Erua huak ez dakit. Joen ginen olako bidai batera, camping batera. Bai. Eta bat itokaten jakon pasta egostia da, pasta itxia. Eta holan, egosten zaren bitartian, hemen bota zaren pasta, eta gero, holan, tomate poto bat, urai. Bertara? Bai. Eta nik esan dut maia, ze zabiz eitzen? Eta esan zuztan, ez jatzu tomatea gustatzen edo? Bera betatzen horan kozinatzen zela. Eta berak etxean horrela egiten zuen, ero lehengo aldia zen egiten zuen? Hombre, berak etzauen inoiz hola nien. Nik beltzeta dut hori izango zara lehengo aldiz, esan zauen, hola ningo da. Eta holan bota sotzen. Eta listo. Jendean, guk hemen egia da, txorienen izan dugula... Aldo kontau ez da historia ba. Bota, jarraitu mesedez. Igual nire kuadriako Janek akau itxen dut. Ez zuzu Janen izena esan, orduan bai, zure kuadriako batek, bai? Hori da, nire kuadriako batek. Nire kuadriak aitxa, hemen komentatu dute noiz baitzen, harakina da. Oianena. Berez, dauko arategi oson bat arrasaten, ja itxitxe, ze hori jubila usan, baina ez, arategi oson bat. Eta orduan, mutile joen zan etxera, oianen etxera faltzen oran lehengo aldiz, eta esan zontzan, joa, itxa eman,
azpizun batzuk, onak, eta ingo itxute txien holan mutilantzako. Eta inzauen azpizuna, ez dakiz, berak etzaukan gozerik, orduan bakari mutilaen dako inzauen afarixa. Eta gero mutilaik, karo, lotzatixa, ele lengo aldixa, da, sabien azpizuna jaten, da holan, bueno, ez da oso ona, ez dakiz, da bera, bueno, kristona sarriakin, joan iraitxana da, zelan ez eiken, ez dauela ona, ez dakiz, eta esan zodan, bai, bitxu, proizu. Da proba zauen, da, ostia, zerek egin jozu, da, ospinakin inzauen. Ospinakin zauen, zeberak, ez zauen inoizko zinau, eta hori, ikusi zauen olako botio, da ez da zauen, honekin ingot. Bai, hemen, lehengoa, eta horri zuen? Negarrez nau, ez da goianen historia kontatzea gati, baina tipulan efektua gati. Hor bada, nik uste liburu bat idatzi aldala, eta zuek, olako astakarin bat egin, ero ezagunen bat egin izan badu, txorieneabildua.eus, idatzi, guri, mesedez. Bai, horrek divertigarri xadie. Eta goianekin zauen, hori, ospinakin, eta danok baina emakumia. Zer egin zeike ospinakin da, karo, txarro. Eta pentsauko zuatara basan. Bai, bueno, asmakizun berri bat. Zemat errezeta patria hola nahi gabe asmatu dira. Akatzezeta, bai. Ura etzan izen kasu, baina? Ez, badakigu hemendik aurrera, ez zazu egin ospinakin, Oianen gomendioa, hemendik zuentzako. Bueno, baina guk hemen txorienen bai egin duen egun baten, bada, errezeta bat zala, hasieratik jarri egusten, bueno, hor brokolia tal batzuk, ero azalore, ero nahi dugun barazkia, eta ero makarroiak, ero egosi beharreko pasta bertara bota. Gero zurgatu eta gero salteatu dana. Eta orduan jasan makarrioak pastarekin, ero barazkiekin, da barazkien zapore hartu zuten, da oso gozo zen. Eta errexaua. Nik hau, kontakotzu zelan goi esan, hemen txedaukou, bai, gorritxuta, bai tipula, bai piper berdia. Ontxe botakotzat tomatia birrinduta, eta hau utzeko 15 minutu edo kosinatzen. Ontxe botakotzat gatza apurtxo bat, eta piper beltza. Bestaldetik, hemen txedaukou, ura irakiten. Ona botakotzau. Pastan erdixa. Eta gero, itxoen gau, 10 minutu edo, tipulau gorritzera. Bueno, pasta ja, ja dau, orduan, jarritxuko beste prestakizunekin. Hau, iragazein gau. Jarriko ez hor, bitxu ja, bereist. Hori da. Orduan, pasta gainera, bi egosketa egin bi ditxu. Bueno, hemen, egosten gabiz, baina gero bai, laban joengo da bexamelakin. Beraz, bueno, gutxi xau kozinatu bihar badozue, edo nahi bozue, bai, oso ondo. Bai, bukatuko daitan gero labian. Hori da, geratzen jaku libre, beste bizu. Hemen daukau, tipula erregosten, ontxe gehitxu bihotzau, berakatza. Eta gero txorixua bai horra, Gero txorixua, eta gero tomatia, eta gero bexamela. Eta hor bai mundu badau txorixua nola moztu. Serratan, ilargi erditan. Laukitxo txikitan. Eta laukitxo txikiak aipatuta, bueno, bakizue, guk, hemen, nik uste dut pasta edozein saltzarekin nazten dugula. Baina Italian, hor Patrik aipatu duen liburu hortan beha agertuko da, badaude saltza ezberdinentako pasta ezberdinak. Batzuk balio dute saltza finagoa bada, horretako erabiliko zian, espagetiak, taiarin antzekoak, horrelakoak. Hori zientzia bada, hori pestua eta gazta saltza da dienean, hori ez, saltzak, ez daukerak, holan zatitxuek, igual, eragi zatixak edo arrai zatixak, horrek ez pasta luzen, taiarinak eta espagetixak, ez? Eta saltza lodixagoa bada, ze badauz, itxaskierako pasta ero, horrekin pasta espagetiak eta ibiltzen dira. Makarroiak eta gehiago erabiltzen dira, karakolak eta direna, saltza lodixagoa eta pusketak eta egoten dienen, ez? Eta horrek, karrakeletan, horako, pasta, makarroi lodia badaudena, barruan horrelako sorpresatzo gartu da, aurkitu dituzu txorixo zati bat, ez dakit txirla bat, txirlak inin baduzu moztuta, Honek fina edi, ez dakit hemen barruen zehose sartuko da, baina... Aragi xeatuekin, boloñesa bat iten baduzu, Patri. Boloñesa baten aragi atalak fin-finak izaten dira. Hor sartu alda baita ere, ez? Orduan, bueno, hori bada modu bat, ez? Eta guk, esaten du hemen, badakigu, lasaina horre xaflak eta izaten direla, horrek betegarrixak eta aukitzen dituzten gauza betegarrixak bat izan behar dela, arraina, barazkiak, aragia, gero pasta hauek makarroiak eta horrela, espagetiak eta hortik lau gauza gehiago. Osa, jende hau inazi ezautzen pasta freskoa. Bai. Baina egia da, jendeak... Bueno, ez da gauza berrixa, baina hemen egixe esan aurkitzeko eta
ja esan hori, dena normaletan ez dagote, supermerkatuetan aurkitu aldugu, eta dena espezializatu. Bai, ontxe gizun, ze hori iria hundisetako gauzie da, zenblan, igual Bilbon daukotzu Donostin, Gasteizen ez dakit. Baina, oinatin badau, pasta fresko itxen dauen, holan, denda txikitxo bat. Bai, eta baitu da, herri txikixetan be bai, ez dakit, Durango da zuen handian egongo da. Bai, ez guk. Nik etxon ez dut ezagutzen beintza, baina bai, egoten die, beraz. Bai, pasta freskoak, azkenean daukana da, gaina badakizue 2 minutuan ero egosten dala pasta hori, ez dauka hori da, errestasuna, eta, zapore aldetik eta bestela nik ez diote. Nuke jakingo jakiten zein dan freskoa, ero lehorra baldin badan pasta bat. Zaporea mintzat nik, ni neuke. Berez esan duzu, pastia, bai, horrek badaukala bere zientzia, baina txorixua be, zelan moztu bidan edo? Hori gustuen arabera, esaten duena, batzuei xerratan gustatzen zaie, beste batzuei, eta txorixoa be bai, txorixo freskoa, ondua, jendia bakarriaki, txorixoa dela, pikantea eta gozoa. Bakitzu zein ekarri duten, ez? Gozoa. Pikantea. Akarroiai pikantea? Bai, beti? Netxian beti pikantea. Besteko zuz piperminean koiarrak? Bai, ez duin jat. Gero badauko tortik. Horrek arri poltzuen, beraz gero jarrikot. Hau da, sorpresie, ez dut ekarriko jarra, orduan, ez dut zuezebe pentsatzen. Eta... Txorixoak hori da, pikantea eta gozoa. Gero onduak, txorixo onduak, gordinek jatekoak, gero txorixoa egosketa handa erabiltzeko. Orden, arategira eta juten zadenean, normalen harakina beti galdetuko dizu. Zertako da. Txorixoa berdut, zertako da. Abitu, imarritxo, makarroiak, ero imardut ogitarteko bat, ero pikoteorako lan mailan jartzeko. Orduan, horren arabera, txorixo bat, ero beste. Eta gaur egun egia da, gure harakinak eta bakoitzak bere txorixo errezeta izaten dute, eta beraien txorixoak egiten dituzte, eta, hortan ere, artea badago, eta gauza on askoak egiten nahi dira hemen Euskal Herrian, toki guztietan moduan, baina, gure txorixoak ez daukala, enbidirik izan behar inungo txorixuei. Eta galdera bat, Mr. Iturreta, zuk atzo arrozain zinunean, frigitxu zinuen txorixua. Bai. Olixuakin edo olixo barik. Ze batzuk esaten zaude, hori irubiarra eta txorixua frigitzen dozunean, sartu sartakinea utzi dauenean, eta bere koipiekin frigitxuko dala, eta beste batzu dauz, oliba olixua botatzen dotzienak. Zuk ze gomendatzen dozu? Ni naiz gabeko, betiz. Gaien bat, gaur egungo sartaia hauekin da, beroa baldin badao, eta, txorixoak nahi bere koipea botako du, ez? Eta azkenean hor, bestela, gero bintzat, iragazi, ero ez dakiz, horre piztina bat iten da txorixoana. Aurten, barraskilloak egiten gabonetan. Barraskilloei, noski, botanien, urdaia, txorixoa, urdaia espikoa, claro, batean, nik egiten du kipula bat erregostean barraskilloak egozita. Nik olixoa bota bitzat, apurtxoa. Uste izut. Nik hemen, danen arrespetatzen du. Jartzen egiten ditu barraskilloak egozi, lehenko ondo garbitu, baina aurten zema muki izan duten ikusgarria da. Nahi bauzu bideo bat jarri aldizu. Eta behin garbitu eta gero egozi, lehenko egozketa bat urrotzakin, hartu, irakiten duenan kendu, garbitu berriro, eta gero ja kipulakin da, erramuakin da egozten ditut. Eta gero iten duena, kipula txiki moztu, eta ondo erregozita honean, horra botatzen ditut. Urdaia, txoixua, eta urdaia espikoa. Botatzen du beti, koipe desente. Eta ni banaiz, hortan pixka maniatikoa, eta gero gustatzen zait, iragaztea lapiko hortan. Iragazi, eta ia lapikoan geratzeko lako pelikula itxatxita geratu dana. Eta gero horra bota barraskilloak, ondo buelta batzuk eman, da gero bizkaitar saltza eta tomate saltza botatzen. Ni barraskilloena gustata saltzia bai gozua. Ni edana. Hori ez burda espikua txorixua, ez dakizea. Baina, jentia, barraskilloetatik gozuena saltzia da, eta ez da orduan bakarrik saltzia emon. Baina, saltzia ni behintzat, saltza egiten duanean, badauzka esan dakoa, txorixua urdaia espikoa eta bidana, baduka bizkaitar saltza, baduka tomate saltza, baina gero nik ere botatzen diot barraskilloak egosteko erabilitako uraren zatia handi bat. Luzatu egiten dut horrekin. Pasta izango esan moruen, ez? Bai, ur hori erabiltzen, eta horre zaporea ematen dio. Eta orduan, zaporea gustatzen da, baina barraskilloen zaporea ere badaukate. Zapore ez dakit, baina ikusi, txorixonen usaia. Jasi, apura frigitzen da horre dauka, munduko usainik onena. Hemen jarraitzen dugu, onenetarikoa. Bai, onena bai, baina zuk erosiko zinurako perfuma txoixoak, igual ez. Onena horan zukaldien egoteko da jateko, baina la musaia...
Bueno, segun... Atsegina jatekuen. Segun nahi duzu atzetik jarraitziak, atuak eta txakurrak atzetik jarraika ibiltzen egozu, Bueno, hor, egoten die Bilbon badauden da bat, itxetxustenak gofriak eta krepak eta olako gauzak, eta hor, beti pasatzen zareien kale hortatik usaintzen da superondo. Eta nik irakurrita daukat, jarten dauela olako ambientadore bat edo olako perfume bat edo. Hori marketing, hori baina hori aspaldik da. Txoixu usaina ontxe, Santo Tomasak pasau denian horrek talo dendatan da. Ez da bebiar horrek. Hori beti, hori izan da, baina aspaldik usaiak eta erabiltzeana. Bitu, guk bakizun ezagun itxe egin duen legunean. Asaltzen dozta zu... Ze sabiz? Sauria. Ai, barkatu. Barkatu, pentsatzen txantxetan sabizela. Bueno, hemen gozut. Asaltzen dozun bitartian, saltzia birrindu ingot, bai? Vale. Guk, legunean ginenea aipatzen nola, ez, gaur egun arategiak eta zetxukun izaten dituzten da garbi eta politxo eta ez da izan. Bai. Lehen ere bai, baina gaur egun, guri gertatu zitzaigun, Suitzan izatea olako txokolategi batean, ematen zuela bitxitegi bat, eta usaia, ez dakizu, zuolako toki batera sartzen zarenean, nahi duzu usaia, txokolatean da horren, espero duzu hori, ez? Horren zegoen dana, ez da, brujasen izan zen, horren zegoen dena garbia eta danain, hori falta zen, ez da, usaiik ez zegoen, ni horako toki batea, gaztandegi batera, sartzen zara gaztandegi eta gazta usai ezberdinak, ero upategi batean, ero sagardotegi batean, ze usain dago, sagardoana, ero ardagoana, ez? Ze usain dau da, ze usain egon bidan, ez? Eta egon bida, hori da. Hori dalako naturala. Ura garbiegi eta usaiik bezegoen, da... Gero txokolate erra zegoen, baina... Honeko usaingo zue. Tomatea. Honek bebai, usaingo zua. Bera, esagotako nekipul gehiago. Esagotako sartakinera, ezeko da dantzan. Bai. Eta gero, txorixua bebai, botako zau. Orduan, ontsa eskatu ditzut, favoretxu bat. Bota. Atarako ez da zuka joi horretatik erretilua dana, labako erretilua beltza. Handi joi? Nik uste baietz, ez? Makarroia gorren dako? Igual, gorrixa. Hori laranja dana. Itxagon, kristaleskoa da. Deio, hau? Bai, nik uste, igual kristaleskua. Hora, nik usteko politxa eta... Orduan, hau, ontsingo duna da, dana nastu. Hau, txoixua, bere olixuaz, eta danakin. Hola, horre ongo de bestaldean, zein edionek piloa zaintzen dienak, izena, fudiak eta badukazu izenako lako dendako. Badukazu ez, talde horretan sartzen duztazu edo. Izenen bate ongo da, ez? Bueno, fit. Fit, hori da, fit. Fit edo zaintzen dan jendia edo. Horren dago zangot, koipe guztixo. Gu ez gara fit, gu gara fat. Fat, ez duzuenan dago, ingelesez esan omen du argala. Ez fit da indartxoa eta fat da potolotxoa. Bueno, hementxe naiz eta ez ikusi, hor dau gure... Txoixoa. Txoixo zatitxuak hor dauz. Orduan, oin ingo duna da, hementxe pasta bota. Pomp. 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 Joango gara hemen zabaltzen. Pomp. Ondo guztitza junbi dau, Bai. Eta bauka niko gogua, kontutan izan gero, pixamela bota behar diola gainetik, eta etxean holan beti nundik ero, errezeta hori nundik, pixamelana nundik atara zuten. Hori, galeti biko jako deitxu gero idoia lazpitari. Bai. Nire ama maitxiai, eta... Bai, benetan nik hori iztuten zu inoiz. Italiarrek esaten duten beste gauza bat, guk hemen ohitura daukau zerbitzatzeko pasta horrela, ez, gainetik horrela nastu gabe, tomatea eta ero gazta gainean. Esaten dute hori inoiz izan behar dela da, nastuta bialdi behar dela, horrela. Baina hau da, makarraiak euskaldun. Baina holan egiten dutela, holan nastuta egin behar dela. Ez dela, egia da oso argazki tipikoa daukagu guk, ez, espageti o makarroi plater bat, gero, saltza gainean botata eta ero gazta, ez? Baina nastu gabe, eta ero norbera nastiana. Hori, ez omen da egin behar. Nastuta eta behar da. Ja, bakitzu hori, oindala, hilebete bat auki gauen maratoian abestixa euritan dantzan, hemen egotan da tomatia. Tomate dantza egon da hemen. Zirazuna, purtsu garbitxu biu. Eta tomatiaren erredura, ez da karameluan aitzaiten genduen lehengunean, baina tomatiana ere erriten du. Berez, hau da, izango zana tradizionala. Da, tomatia, makarroiak, eta txorixua, laban. Gazta pixka botako nik eta labara hola. Hori, klasikoa.
Baina gu goin bexamela inbar dugu. Ontxe bexamela inbi dugu, orduan, hau, hemen utziko, eta ontxe bexamelak ingoiaz. Hau da, ez dakigu foodiak edo fitak edo zelan esango tzagun, baina badau, holan inglesez deitzen dana, guilty pleasure. Ezagutzen duzu? Ez, itzuli? Da, errudun gustua, edo. Hori izango zazen, kontatu aldien pekatuak, ero ezin dienak, kontatzen ez ditugunak, ero. Kontatzen ez dituzunak, igual lagun artien, edo hemen, Euskal Herrixe osoan aurrien etzinoe kontako. Badau zeu zeholan, aitortu nahi dozuna, lehen esan duzu kamaratik kanpo, saltza saliez, eh? Bueno, baina hori aipatu izan dut hemen. Ni saltza gustatzen zaizki pixkan pila, bizkaitarra, pilpiledan, txipiroiena. Dantza itxekoa. Bai, hori da onartu izan dut hemen. Ni ez hori, eta enbidia sentitzen dudala nola dantzatzen duten ikusten ere. Baina, Euskaldunok izu hemen, espatan bata daukau sartuta lan, eta berria, pixkat erdoilduta daukau. Nik ez daukat ez, nire horrelako gauzak eta ez dauzte ematen lotzaik. Ez, benetan, ez daukot inongo gauzariko lan lotza ematu duztanak. Nik gauzak aitortzen dut, olan, igual publikoki, dotoria edienak, ez? Gustatzen jat, Led Zeppelin, imaginau. Baina... Eta hori pekatua da. Ez, hori izan pekatua. Hori da, hori danok ontzat onartzen dauen gauza bat, ez? Edo pelikulan antzera, ikusten dut hori asbestas, ontxe, bueno, oin dala hilabete batzuk zineman egon zena da, pila gustau jaten. Eta, hori ikusi aldot, eta gero ikusi dodik aldi berian, ez dakit. Patri, nik gehiago harrituko ninduna una rubia muy legal. Ez, baina ez, harrituko gehiago, esatia zu, ni la polla rekords gustatzen zait, eta bere kontzertuetara jotean ez, zeni jakinda, judun izan zela, Eurovisionera, eta horri salea zela. Horda esaten baina ez, baina iskutuan la polla rekordsen kontzertuetara jotean ez. Ez, hori, ez dut ez eskutatzen, nire la polla gustatzen jat Eurovision eta, jueten naz, gustatzen jat Rosalia, gustatzen jat Blondie, eta gustatzen jat Black Sabbath. Ez que ninez oso neska polifasetikoa. Eta zabala, gustu anitzeko. Bai, hori da. Eta jateko garaian baita jan aldozo, arzakenean jan aldozo, ero olako hamburguesak eta saltza olako batean baita ere. Bai, kate askarreko jatez baten, zen ikustot, ez dauzela besta gauza... Hor esaten dute, ni ere baina zu arzakera ezakuten, así que gu arzakera ezkara jungo. Baina, benetan pentsatutela, ez dauzela gauza onak eta gauza txarrak. Ze batek, ematen dau, mundu osoak erabakitzen dauela. Hau da, gustu honeko gauzat, eta gustu txarreko gauzat. Ez dago ez zebez, eta orduan... Erdibian beba izema kolore dauzen, eh? Hori, eta etzara lotzatu bierez, zehoz ez jatzulako gustaten. Bez. Edo zehoz gustaten jatzulako. Nik uste dut, Hore, Julenek esaten zaben, Julenek gure gidoiarixek esaten zaben, lehen lotza ematen sotzala, baina Amaia Monteron elkarrizketak eta ikusten zitxula, txian heltzen zanean, da, hori ez, telebista piztu biharrean edo pelikula bat ikusi biharrean, jartzen zitxula YouTubeen eta Amaia Monteron elkarrizketak. Niri YouTubeen Julenena ez ditarritzen ezer. Osa, ja, Julen da. Gure Julen. Gure Julen. Eta, bueno, Amaia Montero ikustea nahi baduzu, batzui pikantea gustatzen zaie. Beste batzui nahi izaten dute sufritza beste modu batera. Dena onargarria da. Eta guri hemen txorienen, gustatzen galku, ondoko sinatzea. Kasunetan, gaurkuen makarroiak hemen dauzkotela, adamenean tomatiakin eta txorixuakin, hemen gabiz bexamel bat, ja loditzen dabil, beraz, botako zau esne geixau. Eta jungo gara hau, hori, gainetik jarten, gero gaztakin, gratin atzeko. Eta ero kontutan izan beste, antzeko beste rezeta bat, egia esan saia jarri dit hemen, bai, 2.0 da, ni makarroi tomatekin nola. Egon izan betzaten, pasta egin hemen, ravioli batzuk, olako salteatu batein, txorixoana, bete txorixoarekin, eta ero oinarrian tomate saltza bat, eta hori gainean, ez? Eta holako zer, baina, asmatu da, pentsatu da, ez dakit inoiz egingo zuen norbait, seguru induela, ziur baietz, eta, tartean egongo da, pasta, tomatea eta txoixoa. Horrek, seguru, gehi beste zerbait. Hemendik, ni naiz, aberrasmatzen duzuen. Hortik ibiliko gara. Aberrasmatzen duzuen zerban. Zuk esan duzu, inbizinula olako txoixo lasaina bat. Ez dut esan! Ai! Gentiak asmatu barzan. Baina nik uste dut... Ai, bete barkatu. Bai, segi. Nola doa gure horrezeta, Patri? Oso ondo. Nik bai, igual kopixo ingotzute ideia, lasaina bat moruan geratzen da hau. Hemen lasaina. Gainetik, baina ez da guztiz estaltzen lasaina bat izango basan moruan olan geruza bat, bakarrik apurtxo bat. Bai. Hau erretirago ingot. Gero gazta
gainetik, Bai. eta hau labara joango da. 180 gradutara, 10 minutu. 180, Bai, Unibertsala, zer. Zenbaki hori, zenba joku ematen duen 180, Zeba. Nik, hemendik aurrera, laba egiten dituzten jende guztiari. Zetako egiten dituzu labak 150, 250 hartzen dutena. 180. 180 minimoa. Bien, ya está, 180 andan egin alda. Bueno, segitxuen gatoz. A ver. Oi, hene. Hau edia bai, makarroiak, Kla. tomatiakin, entxe probatzeko... Eta bexamelakin. Eta bexamelakin, da gaztakin, da danakin. Bertatik, atzoko paia rosa bezala. Noski, gero argazkirako da ingo. Vale. Beraz, zelan dakotzu zure hausa paia? Bueno, txoixoa pikantea zan. Erreteko prest. Hau berua da, Beituta, ze... Kurruskari, Bai, kurruskari. horrela behar da. Gugoin etxean iten duguna, bikoteak eta bi, baratxuriakin da, urdai azpikoarekin salteauta tomate gabe. Tomatea, umea batzutan bai. Tomate barik? Bai. Bai, goxua, Baina oso ona. Bueno. Eta segitxuan zukin biozu. Bai, ez jakin, asmatu, Igual adi Txorizo eski lasaina egon. behar dutela. Nola dakite hau? Bueno, berau, hemendik erratirakotzut. Da utzikotzu sukaldia zutako. Spoiler handereñoa. A ber, hau zera utzikot, hemen. Kontuz, erregabe. Bai, lasai. Patrick lehen aurreratu dizuen bezala, nahi gabe noski, horrati zirikatzen diot. Bai, txorizo lasaina bat egingo dut, eta, honek egizan, misterio handirik ez dauka. Ingo duna tipula eta berakatza erregosten jarriko ditugu, behin erregozita txorizoa hor erregoziko du pixka bat, eta hori geroko gordeko du. Bestaldetik, bexamel bat ingo dugu, eta bexamelaren erdia txorizo erdiarekin naziko du. Beste erdia tomate saltza baterekin, eta ero jungoa geruzak egiten. Jarriko dugu azpian bexamela, olako labeko erreti batean, gero pasta, txorizoa tomatearekin, gero pasta berriro, txorizoa bexamelarekin, pasta berriro, bexamela eta gazta. Uste dut olako zerbait dala. Gutxi gora bera, baina, esaten da, ordenak ez du produktu alteratzen ero dana dakoa. Beraz, esan dagoa lehengo, sartagin bat hartuko dut, eta hemen, erreosten jarriko ditut, kipula, bat, eta baratxuria talpare bat. Da, bexamela, bebai, itxemazan txoixoan bexamela, ona, ez da? Hore, Pauli Barrak Los Fuerosen Bilboko jatetxe baten itxitxut txokolatesko kroketak esaminaren hori zigorrekin zauen, ikusi ETB nahieran, hori txorieneko saio hori, baina ez itxitxu txorizozko kroketak. Txorizo, Eta oso gozuak. Bai, benetan. Urdai azpikoana ez. Txorizo Pamplonakin gaina itxitxu. Iruñako txorizokin. Nik horrekin iten dute, ogitarteko bat txokolatearekin. Esan dizuten bai, ezaguna itxen jaz. Oso gozua, benetan, Hone, lasañei, ez dut bota bier. Aukera, baina, bai ingen duela hemen egun baten izin zen kaneloi gozoak, dultzeak. Bai, eta zekin beti zikin zezen. Bananakin. Baitu. Baina eske gaineko xaflauek, bai? Xaflauek ez ziren pasta. Zezien? Txokolate zuria. Baitu. Eiten dozuna da, txokolate zuria Zanalako trampa bat. Da krep batzuk edo? Ez, urtu txokolate zuria. Bai. Eta erartzen duzu olako xafla bat, olako erretilu bat zabala, eta hor ura bota eta izos gaioan sartu. Txokolate beroa izotz horren gainean zabaldu, eta zeituan azten da gogortzen. Eta banana bildu iten dozu bitartean. Eta egiten da olako lasaina geruza moduan. Eta benetan da, puntazo bat, duela 3 urte egin genuen. Eta oso benetan originala eta politxa. Bai, eta politxa ikusteko. Bale, hemen gatz pixka bat, eta ero esan dakoa, txorizoa hemen erregoziko dut, eta, euskaldun duingo dut, eta sagardua botako ditu. Sagardua lurrundu ingo da, eta gero ja, banatuko dugu, eta esan dakoa, pixka bat bexamelakin, eta beste pixka txorizoarekin. Segitxuan hasiko da gure sagarduan denboraldixa, hori astendanean da, kontauko gehiago, baina gaur astendana da, gaur da errege gaua. Orduan gaur, atzaldien joengo da jendia kabalgatara da kontu zibili gozokixekin, ze gozokixek batzuk botatzen dituzte oso indar askokin, eta batzuk igual burua galtzen dabe, beraz, kontu zibili, eta ondo portau basarie, erregiek ekarrikotzue oparixek. Zubakotzu, zuri errege maguek ekartzen dutzue oparixak? Ez, gure etxean bakarrik ekiri ekartzen dutzea, bixarko gunean, ekiri bakarrik ze bere zorien adie.
Orduan, ekin ekartzen beste danok ez dugu jasotzen inoiz. Lehen, ez dait, txikitan inoiz kantzontzioak ero izebakola, baina gure txean olentzero bakarrik etortzen zan, eta, bueno, haren opariakin neikua izaten genduen gu, gure txera beste inorra zan etortzen da. Eta erregiak, hori bai, erroskua, hori bai, errege opila. Errege opila da ezinbestekoa. Nik erregetan ez du sinisten, baina opila bai. Sinisten dut Euskal Herriko gozogietan opil ederraskoa egiten dituzenak, hau Horazio, eta horietan bai sinisten dut, baina, bueno, bestean ez. Bai, nik nire etxera etorten die, baina egisa da, gehiago ospatzen dugula Olentzero eguna 24a, eta hor, Olentzerok, ondo portau garen sekatzen dozkula oparixak, eta erregiek normalien ekartzen dozkue holan detaietxoren bat. Baina, zuk balkotzu, naiz eta zuri ekarri edo, balkotzu lan gogokuena edo? Erregiak? Erregiek hiru dauz? Ez ezagutzen, dakit deiela, baina Meltxor da ile zurixa. Vale. Meltxor da ile zurixa. Gaspar da ile marroixka daukana, eta Baltasar da beltza. Nik ez daukada. Hor da zukitzein. Nik olako hor galdu itenaz. Baitu, indabe inkesta bat. Eta mundu osoan edo, portzentain haundi baten gustokuena da Baltasar. Eta Baltasar da beltza. Beltza. Eta gero nola aldatzen da jentea itxipa nola aldatzen ze. Azten doazen einean, jentia gero mairuen kontra goten da pila bat. Hori ez dakit, hori ez garen sartuko. Baina bai, izaten da hori gustokuena, gero, Meltxor, esaten da Meltxor da ile zurixa, esaten da hori dela atseginena, eta gero esaten da Gaspar, dala gure Julenen gustokuena, hori izaten dela gaztiena. Neri esan Meltxor, ze gogoratzen zoztan, nikuk hemen Olentzero auki dugu beti da esolako Santa Claus eta Papa Noel da olakorik. Orduan, erregiak Meltxorrek, gogoratzen zoztan horrei. Orduan, hola nahitxona bati, orduan, hori izaten zen, nire gustokuena. Nik hor bai dakidana, eta hobetu dela azken urtetan, lehen bai izaten, nor da Baltasar. Baltasarrekin, lehen juten zen, tipo zuri bat beltzez, marakotuta. Blackface deitzen da hori, eta hori txia oso... Eta gaur egun, hemen azkenean, jende pila bat, Afrikarrak edo Euskal Herrian bizi dienak eta euskeraz bikain iten dutenak eta... Edo euskaldunak beltza dienak, zuzenian. Hori da, euskaldun beltza ja hemen jaietak, guk pila bat euskago inguruan, eta holako eta holan beharko luke. Nik uste ze bestela... Ez da izan baten zuen horrek, itxura, ez dakit zen. Itxura txara eta arrasak erixena, ez? Azkenian, ez dakit, imitazioa kaskarra zan. Eta... Ez, hemen, ni bexamela, batek indulen, orduan nik ez dizuet, ni bakizue aldatzen dan gauzakarra, ni ez nea berua gustatzen zaidala botatzea, baina bestantzien bexamel batekia nik uste dira gehienok, badakizuela bexamel bateiten, ingo zenuten etxean, eta ezer gehiago. Txogoxua, baskatu, nagoen bexamela hori ikusten nahen kontzentrauta, hori, ez, gaur gaubien joen godien ez errege maguak zuen etxietara edo, etxe desentetara, batzutara joengo die, gogoratu gameluei, ura, errege maguei bebai, gameluei, gameluei ura, holan, bakoitzai, holan, bol bat urakin, hori, erateko, gameluei bebai eran inbida be. Ez guk, egia da. Etxien sartzen dira, egarri dauz, etxe batetik bestera, bazkinien. Ez, guk, egia da bitu, baina, ez dugu pentsatu, datorren urterako, segu beti Olentzero hori eta Mari Domingini jartzen dio, guzten dio zerbait jateko, baina astoari ez dio guzten. Astoari ez, eta astoak egoten dira. Bai. Eta zuk ze usteotazu etxien Olentzero eta Mari Domingiri? Gaztaia, turroia, polboroiak, eta gero erateko aukeran daukan. Pixka danetik jartzen diogu. Ura, ardo pixkat... Gintonik bat, ez dakize. Olakorik ez, gero giratu inbardo. Giratu inbardo, astoa bera bezala, bakizu, astoa eniko terkoa diela, eta bestela nahi duten tokira juten diela, orduan ez. Hori ez digoten. Gaur gauien, errezeti hau probautzen bozue, errege mauei olako txoixo lasaina bat ustia, etzan txartu egongo, bai? Horretako, igual, eskusa balagoak izango die, da, opari politxak utziko tzu. Bai, ez di hurrengo etxera, jongo. Ez di hurrengo etxera. Hori, zure aldamenekuen erregaluek zure imangotzu. Esango zu, zelako janari politxa honei? Erregalu bat gehiago, da esangotza bat bestia, baina ez dugu honendako SB prestatuta. Aldamenekuek bakarrik gaieta bat, kokosko gaieta bat zarra utzi doztu eba. Maten digute guri jokua kokosko gaietak, patre? Hori nik ez ditxeta. Eta zuk ez dituzela esautu, hori.
Baina anekdota Arrazoia, politia euskau. gure zu kontatzea arrazoia, saatxidan. Zaitxik. Kokosko gaietana. Bai, zer? Ani nahi dudan kontatu? Bai. Ez. Misteriorako utzeko. Ez, nik errezeta saldu nahi zuen. Piper beltza bota diot hemen, gatza intxaur muskatu baldin baukazu intxaur muskatu bota, eta ondo nazi, hau, oin utziko zu ertaina bajuan, hemen jungo da ploplo egiten, Bai? eta hemen bestaldetik, kipula eta baratxuria erregozi zaizkiu, eta oin, zu bizian, txorixoa. Txorixoa, utziko du pixkat bereko ipea botatzen, ikusten badu asko botatzen duena, iragazi ingo du, kendu ingo dugu gehiagizko koipe hori, eta gero esan dakoa, zagardoa botako du, zagardoa lurrutzen denean, ze zagardoak ere zaporea emango dio. Eta hemen honitzen pentsauta, egin genuen, nik egin nuen lau urtero mus bat txorixoana, eta txorixo mus hori egiten nuen zagardoarekin, ero saldarekin birrindu, eta, bueno, eta holako zerbait pentsatzen nuen egitea, baina esan, hori jain da daukat, zerbait errexia baino. Bueno, esan dakoa, zagardoa botatzen nion harri, eta egia esan zagardoa txorixoarekin, klasikoa da. Ba, ingo duguna hori, itxiko dugu hau, 2 minutu hemen, erregosten, koipea botatzen, gehiagizkoa dago, kendingo diot. Gero, zahardoa botako diot, eta esan dakoa, txorixoan erdia, bexamela, beste erdia tomatera, eta horrekin hasiko gara, muntatzen gure... Geruza desberdinak ikan. Lasaina berezio. Bueno, hemen dago banatzen, txorixoa erregozi dut, koipea kendu diot, zagardo eta dut, lurrundu zaigu zagardo guztia, eta oin. Bexamel pixkat gorde dut. Zehatzen dozu, euneko 50 marra da, euneko 50 marra? Ez, hemen euneko 49 egongo da, eta estean 51, baina, bueno. Begira. Gutxi gara era, bai. Eta bestaldetik hemen tomatea. Tak. Eta oin, geruzak. Azpian, jarri diot bexamela, gero xaflak, pastanak egozita, eta oin, segur duzan egingo dio lehenengo. Zuria, ero, gorria, igual zuria. Igual zuria, zurixa, gorrixa, da gero mango da zurixa gainetik. Hori, oso. Aldetik ekuen. Hori. Olako gauzek ezin nahi batu hemen, zegatxegaitxek. Zaitxe jente da aurrealekoa eta osasunakoa eta labizikoa eta abironekoak eta olako dana, gordu. Bueno, barkatu. Ba, ingo dugu, zurixa eta gorrixa oso polit... Totalmente, bilbotuta, zaude, Bitxo. Jo. Holan, koiaraka dakabe, jateko moduan da. Ba, hemen, geruza, txorixoa eta bexamela. Eta batzuk esango du, hori da zerri bazka. Eta beste batzuk, hori nik etxean inbiot. Nik hori etxean inbiot. Bueno, ba, horrela, geruzatxoa jarriko dugu, hemen. Gero pasta berriro. Eta gero, tomatea txorixoarekin. Eta hori izango zen, bueno, zigorren, Patriren klasiko handiaren bertsio, beti pasta hau jartzen dituzunean, behin egozita gero, komeni da, ez itxasteko, lehortu, eta gero lan, Nik eroste ditut batzuk, baraski lasaina eta ekarri nagoenian ona, eroste ditut batzuk, gogorrak, eta gogorrak sartze dituzula, da laban itxen diela. Baina nik abak usaiek ekarrioten? Denbora gutxio itxen diela. Denbora gutxio biteko, eta hemen, gero, presak eta, seme alabak ukitxe dituzunean, jakinko zu, denborak zenba balio duen, da, Alberto biloan ahun behar du, eta eben ibiltzen gara horrela. Bueno, ba oin, beste geruza bat, txorixoa, tomatearekin. Hori bai, lasaina harina, Harina, hau ez da. Nik uste dut, hau inda gero, errego pila gutxiago jango duzuela. Hau, bestaldetik, eta esan dakoa, azkenengo geruza, gero bexamel garbia, eta gazta labea, 200 gradutara ero gutxi gora bera, eta labean, izango da bakarrik gorritu arte gazta. Ez dakit, 10 minutu, 20 minutu, enizuek esango. Gorritu arte, behin, gazta gorritu da danean, 10-15 bat minutuan, listo hongo zan, eta bitxo bere ingo duelan. Hola. Eta hau, Melchor, Gaspar eta Baltasarrendako... Hau, gameluei jarri behar zaie, gameluei jarri eta ikusiko zuen. Repartua bukatu dugu dute goizaldeko 3:00. Hau jarri eskero, gameluei. Ero esango dute bakarri tatila jaten dituztela. Aizera, hau eskutelako probatu. Hau, atzera, epa. Eta gazta bai, mozzarella askenien edo mentala askenien gratinatzeko ona dan gazta bat laberako. Behi gazta bat, ero. Behi gazta bat, ondo gurtzen dauenak. Bai, geruza on bat, behi, bufaloa, mozzarella, kasu honetan. Eta
Ba, bera,